Teknika egokitua. 10 arnas sakon eta indarrakin ahotik 15 segundo eutsi ustu ondoren. 20 segundo edo 20 arnas hartu barkatu abatik indarrakin. 25 segundo eutsi ustu ondoren 30 arnas hartu sakon abetik. Eta hortako ingotugu eskuak izterra gaine jarri, ze behartu ingo du, lakotzo zara. Horrenta gehiago ereki, horrenta arnaz gehiago sartuko da. Venga. Erne, nola zauden, nola sentitzen zagoan, eta konturatuko zakio ze gertatuko den, zue garrunakin. Hau kolokoia, tío. Hemen nabaitzen da. Freskura. Badakit gelditu jendela. Nortzen pixka trampa da hortan. Freskura,